2006, Gernikako bombardaketaren eta mazazpiegarren urtearen harira, talde militarista, ekologista eta internacionalista, zazpiegarren bizi martxa antimilitarista antolatu dugu, Euskal Armagintza zabaltzeko asmoz eta bere errekonbertsioa industria zibilera eskatzeko. Bilbotik aterako da, maiketan, gerora Barakaldora joateko eta bertan Prefikaz enpresa bizitatuko dugu. Prefikaz, IETP taldearen baitan dago, superaliazioak eta mikrofusioaren produktuak egiten ditu, batez ere, hegazkin militarretan erabiltzeko Eurofighter, European Combat hegazkina dena, A-Laureon garrailu militar hegazkina eta Tigre Combat helikopteraren lazanak fabrikatzen ditu. Hoet dira, Europako programa militar nagusiak eta Europako herrialde guztietan hartuta dago programa militar hauetan. Gero, Getxora joango gara zener enpresa bizitatzeko, zan dezakegu zener gara enpresa nagusia, enpresa matriz, zer nagusia Euskal Armagintza. Oso ondo kokatuta daude arlo militarrean, hainbeste kontaktu politikoak ditu eta harreman zendoa dauka defentsa ministeritzarekin, agian horregatik airezko armadaren sarietan parte hartzen du babesle moduan. Gainera, Euskal Unibertsitatearekin ere harreman zendoa dauka ingenieritza eskolan eta urtero joten dira ingenieritza eskolara langile berriak lortzeko, edukitzeko eta bere produktuak zabaltzeko eta bere irudi publikoa garbitzeko. Eta aldarrikapena da Euskal Armagintza zalantzea bizimata honekin eta bere rekonbertzioa zibilera bihurtzeko. Armagintzak sufrimendua lortzen du gatazka herrialdetan eta hainbeste herrialdetan saltzen dituzte bere produktuak Euskal Armagintza eta hori da azkatu nahi duguna bizimartza horrekin adibidez Israelen euskal teknologia militarra erabiltzen da herri palestinarra sortzeko.